Ba, beha zaingo dudala eskerrak ematea beste egitzaigu tokatzen, Gipuzkoako herri kirol estela ez genduke ezer aurrera ematek izango. Gainea ez da urten urtia bakarrik, ia da maizku urte mordoska bat, eta bigarren mailako eliminatoria edo kanporak ez da hau, ba, oso pozik hartu zuen eta guretzako ba, eskerrak eman beste egitzaigu tokatzen. Esan, eskola bakarrik ez da izango, Genoian gero lasto altxatzea edo iparraldeko joko bezala ezautzen dan niko politia ikusgarria gertatzen da. O, ekitaldi pixka orkestu eta ondoren nigetzuk editzik inbeharrik ez, jarraien pasatuko baizte pixka bat ia sinatzea konbenioa eta ekitaldi hau. Bueno, berizela, igande hau, irola ere, dago, kultura bat, ez paredo. Eta mutako loko herri, aspaldik urtetan dugu gaia antolatzen, lau eskolari honetako, urrezko eskolarako finalistak izango dira, eta gero lau bigarren mailako finalistak bigarren mailako dugu bai. Eta gero bi hiru harri kontzaile, izango dugu. Eta gero di, neko dikene, urrutarriko gero izango dugu. Beste bitu behar, beste bitu behar. Naiko nahari gara. Bai. Nitzeke kongratzeko bakarri nire, gozitatak.